Bueno, hemen ikusten zue bakarrik nago, hitzordua egina nuen Leitzuliari buruzko ibilbidea egiteko, Basakabiko bidegurutzean nago, hemen Leitzarako maldan, eta ez denez etorri eta ez dutenez inolako argibiderik Leitzuliak ze bide, ze mendibide diren eta ez dakitenez markatua egongo den edo ez, hartuko dut Basakabiko karretera hau Leitzara bajatzen dena, eta hor hitzordua dut orain Leitzako alkateakin, eta berari galdetuko diot Leitzuliak dituen xehetasun guztiak eta galdetuko diot zalantza guztiak. Orduan, erran bezala. Oantxe hemen karreteratik bajatuko naiz, hasi etorri nerekin, ni dena prest dut, hasi behin ikusiko dugu elkar. Bueno, erran bezala, hitzordua banun egina, hemen, Basakabiko gune honetan, ze Leitzulia pasatzen da hemendikan, eta ez da agertu, elkartuan nengon persona horrekin ez da agertu, orduan erran bezala ez nahi sartuko mendian, eta karreteraz bajatuko naiz Leitzara. Eta, gero solastuko dugu, Leitzuliari buruz solastuko dugu pixko bat, alkateakin, galdetuko diot, nondik etorri zen Leitzulian idea, zenbat edizio egin dituzten gaur egun, eta gauza guzti horiek, hasi lagundu niri hemendik Leitzarako karreterazko bide hau, ez da planifikatuta zegoen aktibidadea edo etapa, baina, momentu seguraldiak laguntzen digu, ez da problemarik.
Leitza aietzen ari naiz ja. Bueno, aietu naiz, leitzara. Leitza. Mira, karretelak biziketan ibiltzeko errespetatzeko kotxeak txirrindulariekin. Gutxienez, metro terdi. Txirrindulari bat pasatu behar balen baduzue, metro terdi. Naiz eta karreteran linea kontinua egon, txirrindulari bat pasatzeko, posible da pasatu. Ez izan beldurrikan linea kontinua balen badago. Epa, ara, leitzara. Sartzen ari naiz, aber zer arrautzen dugun, hemen txie leitzan. Plazara joango naiz, alkateekin gelditu naizelako. Aber zer kontatzen digun, oneri buruz, hemengo gauzakeri buruz. Leitzako rotonda. Plazatik pasatuko naiz, a ber. Ze giro dagoen plazan. Ara, merkatua. Merkatua. Bajatuko naiz. Bueno, pues udaletxera jetu naiz, eta alkateari espetuko diot. Bueno, David, eskerrik asko nerekin elkartzagatik hemen. Ikusten duzun bezala, denekin berdina erraten diot, eskutan dut txirrindula eta jantzia nago, honek badu arrazoi bat, hemen ibilki naiz, Nafarroa inguruan, eskaintzen dizkiguten bidea, biziketan ibiltzeko bidea eskaintzen dizkiguten txokoak ezagutzen, eta momentu honetan leitzan dago, ez? Eta, bueno, leitza zeinek baino hobekigo, eta igual zuk esplikatzen aldeazu, aurkeztu zure burua, eta esplikatu haber zer den leitza zuretzako, edo zer eskaintzen alduzun, zerrat alduzun leitzari buruz. Bueno, ni David naiz, legegintzaldi honetan leitzako alkate, izatea jokitu zait, eta leitzari buruz, esango nuke hasteko toki aproposa aukeratu duzula etortzeko, eta baita bizikletekin ere, oinezkoentzako ere noski toki bikaina da, baina honek herriak berak ematen ditu aukera batzuk. Leitzan ikusten nahiko herri ezagune da, gauza askongatik, herri kirola dela, eta hizkuntza dela, eta kultura, baina besteak beste, badu beste baliabide bat, plazaola trenbidea esaterako, naturbidea, bizikletekin ibiltzeko. Herri landa herri bada, landa eremukoa,
rurala esan dezagon, baina aldi beren industriala ere bai, eta esan dezagon ja bizimodu modernoan guztiz barneratua daukena. Eta, bueno, aukera asko ematen dituna bizitzeko noski, ongi bizitzeko, eta aisialdirako ere bai, orduan bertakoentzako da leku bikaina esango nuke, baina, bueno, kanpotik etorri nahi duen edo zeinentzako, oinez edo kotxez edo bizikletaz, herri bikaina eta aukera asko ematen dituna. Hori da, zuk erran duzu, ez? Hemen, aukera honitz ematen du, bisitarientzat, turismoa dago, ez? Plazaola aipatu duzu, hortan nago ni, hemen Plazaolako ibilbide desberdinak ezagutzeko. Zerraten aldiazu batez ere Leitzako hemengo inguruko Plazaolako ibilbideari buruz, edo ze aipatzen alduzu, ze ezaguarri esanguratxo aipatuko zenituen Plazaolari buruz hemen Leitzan? Bueno, Plazaola gaur egun naturbidea da, egia da, badauka alderdi historiko bat ez da, goz historiko bat delako, badauzka urte desente, 100 urte baino gehiago bai, irikizenetik, itxizenetik beste 60 bat urte edo, eta gaur egun naturbide bihurtuta ez da. Orduan, da toki bat, esan dezagun eskualdea bera pixkat lotzen duna, lotzen gaitu beste herri batzuekin, eta herrian bertan ere zati luze bat daukanak, kilometro desente, Mendileku Merrira 14 kilometro bat dauzkagu, hemendik Andoñera beste 25, naturbidea trenbide bat izan zenez nahiko zelaie da, horrek esan nahi du erosoa dela ibiltzeko, eta bizikletaz ere noski, eta gero naturingurune batean kokatua, orduan herrian bertan dago, herritik bertatik pasatzen da, orduan herria ezautzeko aukera politare bada, herria bera bere kaskoa, baina gero aldi beren, inguruko natura eta mendia ere, bertatik oso hortxe dago ez da kokatua. Orduan erosoa da, atsegina, polita eta, zegi esan diteken, noski torri diteke eraguztitako erabiltzaiek daude hemen, kirola fuerte egin dutenak ere torri ditezke, baina, soabe eta lase bideunak ere bai. Orduan, afizioa daukanak olako gauzekin eta Hori galdetu arnitzun, ez? Azkenean horrek ere bai, bisitariak eta turismoa ere horrek ere erakartzen du eta Leitza herriantzako, Leitzantzako eta eskualdeko herrientzako ere hori aberasgarria da, ez? Eskertzen du, ez, herriak? Bai, eskertzen da, alde batzit eta guretzako baliabide bat, bertan bizi garen nontzako, baina gero kanpotik etortzen den horrentzako ere bai, eta hemendik aldeginare egiten da, toki guztietan bezala, kanpotik jendea etorri da egin, berria ezautzera eta bisitatzera, eta orduan horientzako ere da baliabide bikaina, orduan guk eskertzen du, herriak eskertzen du, herriari onura bat ekartzen dio, hemendik beti esaten du, ez, bultzatzen den turismoa ere izan behar du jasangarria, orduan, nik uste Plazaola bezalako naturbide batek horixe dauka, ez, jasangarria dela, eta turismo bota jakin bat kulturala, jasangarria, kirolakin lotu ere bai, orduan, gu horrekin pozik gaude, nik uste sustapen ere alde hortatik doala, eta noski, eskartzen da, etortzen den jendea, ongi torri, noski. Suposatzen dut horrelako naturgune bat aldi oro jasotzen dituen bisitariekin eta hor mantentze lan bat egon barko litzatekela, ez, aldi oro, ez dakit hori aldez aurretik hor egontzareten lanean eta etorkizun batean ere bai hori hobetzeko edo proiektu berriak dauden, jakin dut adibidez, hemen Leitzan geltokia berritzeko edo egiteko proiektua dagoela, ez dakit martxan jarri den edo dagon? Bai, horralde batetik daukagu naturbidea bera eta mantendu behar dela. Horren hemen Nafarroko Gobernuak zuen bere garaien inbertsio handi bat azpiegitura prestatzeko eta moldatzeko, baina horrek urtetan ere behar du bere mantenimendu eta hor dau adostu beharreko zerbait, hortan gabiltza horrein lanean, ez? Esateko, noren ardura den, hau dena mantentzea. Gobernua da alde batetik, Plazaola partzuergoa, udalak, hori egiten da, hobekixo ordenatu beharra dago eta hortan ari gara lanean, beti baldintzatu inetan egoteko, eta sortzen dien eguneroko behar horiek eta moldaketak atoko konponketak egiteko. Eta gero bestea da, beste proiektu bat oso sendoa guretzako, oso potentea finantzieroki batez ere, eta da geltokia, horren Leitzak badauka, estazio edo geltoki zar bat, horren hori kanpotik berritu zen, 2008 urtean, 2022 urtean, Nafarroko Gobernuak zesio egin zion, 89 urterako Leitzeko udalari, eta Leitzeko udalak Europatik datorren eta gobernua eta federnat hartzen diela laguntza batekin, hori berritu behar du. Horren lizitazioa oraintxe egina daukagu, eta hortik kontratazio bat egingo da, obra bat, aurten bukatzeko
epe horrekin, eta 2026 urtean, kontzesio baten bitartez, zabalduko litzakeia, geltoki hori bihurtuko da, aterpetxe eta ostotu. Bira. Eta hortik aurrera, beste zerbitzu bat izango du herriak berak, bertan daulako, baina plaza olako erabiltze guztientzako ere, beste toki bikain bat, hor gelditzeko, kafea hartzeko, bazkaltzeko, edo baita lo egiteko ere. Ikusten da, azkenean, kasu honetan hemen Leitzan zurekin ari gara hitz egiten, apostu egiten duzuela, hori ere aldi oro berritzeko eta horrek ekartzen alduen onura, herriarentzako, ekonomia pixko bat ere bai sustatzeko eta mugitzeko. Suposatzen dut ere Leitzako biztanleria horren alde dagola, ez? Azkenean, herriaren garapenerako asko egin dituzke eta horietako bada, olako naturbidea bat esateatarako, sustatu, bultzatu, berritu, moldatu, eta igual baliabide eta zerbitzu berriak ere jarri. Apostua hori da, horren herriak eskartzen du, herritarrek ere bai noski, eta egoera sozioekonomikoan ere nolabaiteko ekarpen txiki bat ere egiten du, lanposturen bat ere sortuko da, jendea etorriko da, etortzen jende horrek ere, herria ezagutzaz gainera, hemen bazkaldu eta lo edo egiten baldin badu, herriaren zetare onuro bat izaten da, alde guztietatik ikusita, printzipioz gauza interesgarria da bai. Plaza olako ezaugarri eta, hemen Leitzan, okerrez banago ez dakit egia den zuk niri zuzendu, Leitzatik ez dakit Ugitze alderako zatia edo Lekunberrira tunela pasatzen da, tunel bat dago edo nate etortzeko bat dago. Bai. Eta hor, tunela horrek berezitasun nabarmen bat dauka, edo ez da, igual oker nago, baina ez da luzeenetariko bat, edo ez da Leitzarekin lotura duen bat. Bai, bada tunel bat oso luzea, 2 kilometro terdiko austotoa inburuzarin ez, baina oso luzea, Lekunberri eta Leitza artean dagoena. Hori, obra batzuk eta inbardia hori ere hobetzeko, horiek ere, hori da lehen komentatu duna ez da, tunel batzuk bat daude asko, tunel asko, horiek ere berritu behar dira, eta hori bereziki luzea da. Baina, tunelek badituzte bere argiak ere, horren saltzen denak, zuk ezkarik izan behar, argi ere izango du, baina, bere izitasunetako bat, hori da, bai tunel asko dagoela, eta... Leitzak horretaz aparte, erranten alduzu ze mugimendu, ze ekimen antolatze ditu bizikletarekin zerikusia, horretaz aparte badu bertzelako ekitaldirik antolatzen duela edo hemen Leitzan? Bai, izaten da Leitzulia izeneko mendiko bizikletako martxa bat, 42 kilometrokoa, herrianen plazan bertan hasten dena, eta bukatu ere plazan bukatzen dena, horren parte hartze zabal batekin, eta goiz batez egiten da, eta oso gauza interesgarria da, Leitzako parajak ere ezagutzeko, kasu honetan ja, mendiko bizikleta da, mendia soto sartu behar da, eta exigentago dira ez da edozinek egiteko, baina jende asko tortzen da parte hartzera, ez da kompetizio hutsu bat, martxa badan, baita esan dezagun, eta gauza polita da, urte batzuk ja badauzka, ongi ateratzen da, eta... Hori urtero antolatzen da, ez? Bai, eta beste ekarpen bat egiten dio herriari. Ongi da. Ja pixko bat sakonduz zurekin gaudela, pertsonalki dabizuk bizikletarekin zer lotura izaten alduzu edo... Erabiltzen duzu, afizioa daukazu... Beitu, erabili izan dut ez asko, eta horrein dela gutxi bat erosin nun elektrikoa batez ere erabiltzeko herritik herrira ibiltzeko. Eta batez ere, kotxea hartzeko aitzaki ere kentzeko. Askotan hemen kotxea asko erabiltzen da, herrian bertan, eta ni uste oinez egin ditekena, oinez egin diteke, eta besta bizikleta badela hortarako, kirola egitaz aparte ere, beste erabila hori badaukan ere kasun, batez ere hori da, baina plaza hola ondoan ere bizi naiz, eta gure etxan ere badago ohitura tarteka bizikleta hartu, eta plaza hola gora eta bere biltzeko oso erosoa da. Aukera ematen du, ez? Plaza hola arran dugu, igual bideratua dago gehiago familia lasaiago ibiltzeko, aipatu duzu Leitzulia dira, bertze mota bateko, ez dakit, bisitariak ekartzen ditu, pentsatu nahi dut hemen ikusita ze lotura egital dugun, Gipuzkoarekin lotzen dugu, Nafarroako bertzelako eskualde bateri Basaburua, ingurua ere bai hor dugu, errepideko bizikletarekin ibiltzeko aukera dago ere, bai? Bai, eta badago baita ere aurrera elkarteak badauka horrek ja urte gutxi dauzka. Garai bat izan zen hemen txirrindulari taldea, desegin zen, eta horrein ere badago talde bat, gazte batzuk fuerte dabiltzana, aurrera elkarteak eta hori ere badago, Leitzulia badaukago, plaza hola, norberak egiten duen erabilira, eta gainera aurrerako talde haure badabil, eta hori ere ekimen interesgarria izan da, azkeneko urteetan martxan jarri dena. Eskerrik asko eman dizkiazun informazio guztiagatik, erran bezala,
bai Leitzatik Lekunberrirako bidea hartuko dut, ikusiko dut aber zer moduz bideak erran duzun 14 kilometroko ez, Hemendik Lekunberrira, bai. Lekunberrirako bidea, beraz, bertzerik gabe, aukera emango dizu zerbait ere aipatu nahiko balin bazenun, antzi balin bazaizu edo hola aldarrikapen bat egin nahi balin baduzu, pues, emate dizut hitza eta zuria zuk erran nahi balin baduzu zerbait ere. Bueno, hoxe zu gaur etorri zaren bezalaxe, hau ikusten duen beste dozeini izango nioke etortzeko lasai, eta hemen aukeran daukala, zelaien ibiltzea, aldapan gora, aldapan bera, menu osoa eduki dezake eta etorri daia, eta zu bezala disfrutu bezala. Seguro, baietz, pues hor gelditzen da, erran bezala eskerrik asko, eta bueno, pues ikusiko zaitu noiz baitere hemen, eta aipatuko dizut aber zer moduz eman zaiten hemengo inguruko ibilbideak, eta bueno, errango dizut, beraz eskerrik asko nerekin elkartzak. Oso eskerrik asko zuei. Edarte. Agur. Bueno, hemen plaza atzean uzten dut, eta erran bezala Leitzatik ateriko naiz Lekunberrira. A ber, kartelak ikusteko, hor ikusten dut kartel bat, plaza hola, naturbidea. Hortxe geldituko naiz ikusteko, zuek ikusteko. A ber. Hortxik. Venga. Guazen. Apa, venga. Lekunberrira. Plaza hola. Hemen behintzat herrian markatua dago. Aber gero, antzinera segitzen duen bideak markatua berdin-berdin. Venga. Hemen ere segitzen marka, edozein bide gurutzetan, marka. Hemen eskuinetik izango da. Malda dugu. Egunon, Elena, egunon eta eskerrik asko hitzorduan erekin hemen egiteatikan. Egia erran, ikusten balin baduzu, txirrindulariz jantzianago, esplikatzen dizut, ibilki naiz Nafarroako txoko desberdinetatikan biziketan ibiltzen eta txoko desberdinak ezagutzen, eta kasu honetan Leitzan aurkitzen gara, baina ez gaude herrian, baizik eta gaude hemengo eraikin honen barrenean. Bueno, pues azaldu zure, presentatu zure burua eta gero ere bai erran zergatik gelditu gara hemen. Bai, ni Elena Irigoyen naiz, Edernaga Lurreko teknikaria, eta gaur gaude Mimukai zentroan. Herrian gaude, industriagunen hasieran, baina herrian oso gertu, eta espazio hau orain dela urte bat inauguratu egin genuen, eta da lan egiteko espazio bat, ideia sortzeko espazio bat, elkarrekin lan egiteko espazio bat, formakuntza eskaintzeko espazio bat, bilerak egiteko espazio bat, espazio zabala da, udalak eskuratu zuen bere momentuan, nolabait garapen ekonomikorako zeunden beharrak asetzeko hemendiken, ez? Hasita Nafarroan sareak Doneste betik eskaintzen du zerbitzua, baina hemen ez egon zerbitzua, eta hemendiken eskaintzen da gaur egun, formakuntza gelarik ez zeunden, egokiak, eta guen dauzkegu hemen, dauzkegu 4 bulegoak eta enpresak erabili dezakete alokairuan, eta gero dauk espazio zabala, jendea lan egiteko behar duena hemen dauke ez. Hoi da Mimukai espazioa, eta hemendiken sortu nahi ditugun formakuntzak eta hoi dena. Irran dizut, ez? Txirrindulariz jantzian nagola, eta hemen nago Leitza kasu honetan badakigu txirrindularekin lotuta
izaten alditula horrelako baliabidea, gauzak, aldiz plazaola dugu horrez, Andoainetik hasitako lehenagoko tren baten bidea baliatuz, guk baztan bidasoan ere izan dugu horrelako antzekotasun bat zerbait. Zer aipatzen alduzu plazaolak, zer ikusi izaten aldu leitzakin zer ikusia, edo zer daukagu lotura egiten alduguna plazaola eta leitzakin? Noski, plazaola naturbidea sortu zenetik, garapen ekonomiko bat sortu zen horren inguruan, ez? Mehatzeak ustiatzeko sortu zen, baino leitzatik abiatzen zen, hor mugan Gipuzkoaretik, jaisten zen materiala Andoain aldera, eta gero trenamen izatea, movimentua sortu zen, konektatzen zielako Iruña eta Donosti bere garaian. Hor nik uste dut egon zaretela maitena plazaolako kudeatzailearekin, bera kontatuko zuen hobeto ez, baina uste dut 1940 hamarkadaraino egon zen martxan. Hor plazaola trena mugimentua sortu zuen, baina igual hemen aldaketa potentena izan duela Baierrian izan dela papelera, mentxe daukigu Sarrio ditzen dugu papelera, gaur egun lekta taldekoa da papelera. Momentu honetan 330 pertsona daude bertan lanean, eta da Leitzako motorra izan da, eta da gaur egun motorra. Baldintzak nekazaritzakin, beltzetxarekin, hemen zegoenakin, lan baldintzak hobeak dira, eta jarraitzen die onak izaten, orduan hau da pixkoat motorra ez. Eta momentuz mantentzen da, kanpotik torritako enpresa gara, baina mantentzen da, eta jarraitzen du motorra izaten. Eta gero turismoarekin Leitzan egia esan, Lekunberriekin konparatuta berandugo hasi zan bere garapena, ez? Ni lanean sartu nintzenean, makarri zeuden 3 landatxak eta hostel bat okarrez banao. Ez egon hain irekia, autobia egin zenean pixkoat ireki izan gehiago kanpora, ez? Baina, hemen mugimentua zen, baserri desiente, hemen 100 inguru baserriak daude, aktibidadea gaur egun ez da garai hortan zegona, ez? Baina, ondoren ireki izan plazara nik uste dut izan zela aitzaki garrantzitsu bat, Leitza herria irekitzeko turismorako, ez? Eta gero beste hito bat garrantzitsua Leitza turismo garapenerako izan da, Aldezarra oso ederra dauka, eta mantentzen da garai baten zan bezala, eta pelikula asko grabatu dira hemen. Eta horri izan da pixkoat motorra turistikoa, etxerendurak baita, baino nik egin esango nuke zineen espazio hori, oso ezaguna dintzen da horregatik. Eta, gaur egun alojamendu desiente da. Garapen turistikoa izan da gehiago alojamentuen bitartez, ez? Noski daude zerbitzuak, dendak eta artetxek eta hola, baina izan da pixkoat alojamentua. Zuk erranduzu Zedernako langilea zarela. Zedernak ze lotura doze parte hartzen du adibidez proiektuak, bizikletarekin zer ikusia dituen proiektuak, plazaolarekin aber zerbait ere landu duen, edo inguruko bertzelako zerbaitetan parte hartu duen, igual gehiago txirrendularitzarekin edo turismo horrekin lotua dagona. Bai, azken finean, Zederna Garalurren lana bertan da, hiru proiektu nagusia izan ditu betidanik, bata ekintzailetza, sortzen dien negozioak lagundu, beste bat da Europako fondoak, Europako funtsak landa garapeneko programak hor kudeatu, eta gero baita da udalekin ondoan egon eta haien proiektuak laguntzen garatzen, ez? Orduan, Zederna Garalur eta gero plazaola turismo arloan izan dira eskualde hontako entidade nagusiak garapen ekonomikorako, ez? Eta, ondoan bulegoa konpartitzen du plazaolan, oso ondoan egon gara beti, ez? Eta, plazaolatik, partzuergotik bultzatzen dien proiektuak gu laguntzen dugu baita aldegune horrian eta haiek guri, ez? Hor, adibide bat, guain plazaolan inguruan garrantzitsuak die geltokiak, gune bezala, ez? Eremu honetan daude 4 geltokiak, Leitzekoa, Uitzikoa, Lekunberrikoa eta Latasakoa. Lekunberrikoa izan zen gehiena berreskuratu izana, gaur egun Partzuergoa eta gure bulegoak eta turismo bulegoak baita badaude. Eta Latasako proiektua adibidez eta Leitzeko proiektuak hasieratik gaude hor lanean, ez? Ni oroitzen naiz, sartu nintzenean Leitzeko geltokiko proiektua
hor zegoen, hasi Bai. ginen hor lantzen, baina plazalorekin batera, ez? Eta Ratasako proiektua, denda jatetxea, Bai. hor bizikletan lokairua, baita hor lan egin dugu udalarekin eta plazalarekin, ze, guk baita laguntzen digu udalei diru laguntzak bilatzen, tramiteak, bertze aukera finanziazioak dauden, proiektuei forma ematen, ezagutzen beste eredu desberdinak eta hori martxan jartzen baita montatzeko proiektua, ez? Laguntzen digun bizkoat proiektua montatzen. Eta hortan bai, eta gero, Plaza Olak izan duen Ederbidea proiektua, Trailgrazer proiektua, hortan baita saiatu gara laguntzen. Turismoa solastu dugu, erran duzu turismoa saiatu zaretela lehenago igual ez zeukala inbertze, baina gaur egun ja ez turismoa bultzatzen da, ikusten da, ez dakit jakingo duzun edo ez, baina ikusten da, ez, gero eta turismoa, bizikletarekin zerikusia duen turismoa, gero eta gehiago etortzen dela, ez, gune honetara edo zonalde honetara, ez? Bai, eta, adibidez, Leitzar momentu honetan, ostal batek baita eskaintzen du bizikletan alokairua, uste dut bakarrik bere bizilagun, ez dakit bakarrik egiten duen bere bezeroentzako, baina bai zerbitzu hori hasi dagoen dela gutxi eskaintzen, bai, nabaritzen da, Plaza Olakin du hor apostu potente txirrindularitzako turismoa erakartzeko. Hor daukegu reto bezala, erronka bezala, eskualde mailan, ez? Alojamendu asko garatu da, baina gero falta zaigu aktibidadeak, ez? Hoi da erronka. Jendea etortzen denean, hemen geratzeko denbora gehiago, hemen konsumitzeko eta hemen ekonomia eragina izateko, ez? Eta ez izateko bakarrik toki bat doiteko eta Donostira goteko edo beste toki batzutan, ez? Eta hor daukegu, zerbitzutako enpresak erronka hori dago, ez? Baina, bai, hemengo turismo da familiarra asko, eta noski, hemen daukegu naturbide oso ederra eta kilometro asko, eta hori erakargarria da. Erran duzu ez, erronka duzuela, bertako ekonomia sustatzeko eta hori egiteko, ze badakizue ze etorkizunari begira badago proiekturik, badago olako ekitaldirik antolatu dutzeko pentsatua dago, norbaitek hartu du horrelako lan bat egiteko ekitaldia eta ez, igual bertara hurbildu arazteko, ari naiz batez ere bizikletarekin zerikusia dauzkaten horrelako ekitaldirik, badago etorkizun batean horri egiteko proposamenik edo? Guk gehien bat laguntzen dugu infrastruktura azpiegiturak martxan jartzen, ze azken finean turismorako hemen bultzada handia egin da alde batetik azpiegiturak, eta hori bai tokatu zaigu guri, plazalarekin eta udalarekin gehien bat, eta gero ekintzailetzan sartzen gara. Gero ekitaldi konkretuetan hoia saltzen da Plazaola partzuergoa. Momentu batzutan bai laguntzen dugu, baina hori da dinamizazioa, turismo dinamizazioako haiek enkargatzen die gehien bat. Eta proiektu aldetikan, etorkizunera begira, ez dakit Plazaolako bide berdea, naturbidea edori, badago proiekturik, hobekuntzarik edo obrarik egiteko edo zerbait ere badago? Ez dakit egon zareten maitenarekin, uste dut baietz, lehenengo nintzen berarekin, eta esaten zian, aurten da, naturbidea berreskuratu da tramoka, urte asko behar izan die tramoiek berreskuratzeko, uste dut gaur egun tramon bat igual ez dago, baina ja dago Iruñetik Donostira, baina, klaro, bere garaian bertan bera geratu zen tren zerbitzua, ura asko egiten duen ere hontan, tunel asko daude, horren mantenimendu lana handia da, eta berrikuntza egin behar da erabat, ez. Momentu honetan, proiektu nagusia Leitzako geltokia da, nagusiktako bat, Zedernatik guain irakudeatzen planes de desarrollo turístico en destino, esaten dana, badaude plan desberdinak, eta horren barrenean daudeko proiektu konkretu batzuk, geltokia da horietako bat, Ratasako geltokian baita hobekuntza batzuk ari egiten, hor tramo batzuk mugikortasunerako baita idea begiratzen. Momentu honetan daude proiektu asko gauzatzen, baino zehaztasun gehiago maitenak eman dezake ni baino. Guazen pixko bat zerbait ere pertsonalagoa bizikletaz ni txirrindulari jantzean nagoenez, zuk zure egunerokotasunean erabiltzen duzu bizikleta txikitatikan, ze afizio duzu, lotura duzu bizikletarekin?
Ni ezain beste. Hoi aitortu behar dut, ondoan daukeu, baina nik gehiago naiz zapatillak jantzi eta, menditiken jora gehiago dauket. Bai, biziketa hoi beti dauket hor, baina kostatzen zait gehiago. Nik bertzerik gabe erran dizut, etorri naizela, ezagutuko dut pixko bat plaza hola nola dagoen, batez ere hemen Leitzatik, Lekunberri, Latasako inguru hori ezagutzeko intentzioakin, antzizaitze galdetu behar nun, mierda, berriro hasiko naiz berriro egin hola. Erran dizuten bezala, ni txirrendulariz jantzian nago, ordu nire intentzioa da orain ateriko naiz kanpora, ibiliko naiz plaza hola, batez ere Leitzako ingurua ezagutuko eta ber zer moduz dago. Ez dakit zerbaitera aipatu nahi balin baduzu, azkenekoz, igual zerbaitera aldarrikatu nahi duzu, hemendik probeistuz hemen erekin zaudela eta informazio hori ematen duzula. Ez dakit zerbaitera antzi nahi duzu, zerbait gehiago aportatu nahi balin baduzu, guain erraten alduzu eta denak arituko dugu. Leitzekotaz. Ez dakit ezagutzen duzun hemen Leitzan zer dagoen, ez kontatu dizuten ze eskaini, ze ikusi ezakezun, ze azken finean, naturbidea etortzen da mugatik 5 kilometro Leitzara, eta hemen egiten du buelta atzetiken, oso politia, izugarri politia, tunel asko daude, oso interesgarria da, eta gero herria ezagutzeko badaude guneko oso interesgarriak, plaza eta Aldezarra oso interesgarria, baina nik aipatuko dituzke bi negozio oso interesgarriak, direla 301 ez dakit ezagutzen dezun, hori da Maite Perurena, Iñaki Perurenen famatuaren jasotzaile famatuaren alaba, eta dauke dende bat oso interesgarria bere markarekin, eta nolabait harri jasotze, eman dio beste buelta bat, txaleko gilea da bera, eta oso denda interesgarria da, eta bera Aldezarren dauke, plazan ondoan dauke negozioa. Eta gero baita beste bat oso interesgarria da, Txokosfera, eta da Leitzeko neska bat, bere obradorea dauke eta bere dendatxoa, eta egiten ditu txokolateekin marabillak, bonboi oso bereziak, eta hori da nik uste dut bi deigarrienak pixkoat momentu honetan Leitzan daudenak, ez? Nik, barkatu, moztu bale maizut. Hori jakta hor errandiazun eta hor gelditzen den, bizikletan ibiliko naiz lehen da bizi, eta gero denbora baldin badut, bisitatuko dut Leitza herria eta ikusten badut, aukera balin badut horiek dastatzeko eta denda hori ikusteko, hor gelditzen da eta hola gelditzen naiz. Nire partetikan, eskerrik asko eman didazun informazio guztiagatik, momentu seguraldiak laguntzen dit, momentu seguraldi ona da, eta erran bezala eskerrik asko nirekin elkartzeagatikan, eta informazioa aberasgarria, balioagarria, eta horrela bai disfrutatzen aldut nik hemengo parajeaz eta hemengo aukera ematen dizkian aktibidadeak egiteko, beraz eskerrik asko berriro eta ikusiko gogu elkar. Bai, songi. Lehen erran bezala, Sakabin izan dugu hitzordua Leitzuliari buruzko etapa grabatzeko, baina zoritxarrez bertan bera gelditu da bertako elkarrizketa, erran bezala David alkatearekin egon gara eta berak eman gaitu informazio pixar hori, eskerrak ere bai eman Helenari Leitzaldea eta Leitzak izan duen turismoarekin eta izan duen inpaktua eta proiektuak eta horrei buruzko informazio emateagatik, ni hemen nago, Leitzara haietu naiz, eta bertzerik gabe, hau izango da gaurko etapan eskintzen aldizueguna, espero dut gustokoa izatea, eta bertze etapa berri batin ikusiko dugu elkar, beraz, ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.